Bueno, ariketa honetan daukagu errodun ekuazio bat. Gogoratu errodun ekuazioak dira isa erro karratu baten barruan daukatenak. Vale? Eta prozesua beti da berdina. Eta gainera berdin dio erro bat edo bi erro agertzen diren. Eta beti da, agertzen den erroa edo bi agertzen badira, agertzen den bat bakandu. Atal batean itzi eta beste guztia bestaldera pasa. Batzutan komeni da aztertzea zein mugitu beharko zan hobeto geratzeko gero ebazterakoan, baina espazire konturatzen zeinetan dan zein mugimendukin geratzen dan onduen, ez da ezer pasatzen, Horren ningu dugu. Minus erro bi isaken iru berdin bat ken isa. Isa hau bestaldera pasatuz kentzen. Vale? Orain, atal biak osorik berbi eginez erroa desagertaraziko dugu. Minusa berbi plus geratzen da, erroa berbi desagertzen da, beraz, bi isaken iru berdin, eta hemen beti da bidekadura nabarmena, gogoratu. Lehenengo berbi, gehi bigarrena berbi, ken bigarrena lehenengo bi aldez lehenengo bigarrena. Orain, dana alte batera pasatuz, 0 berdin, nik ingot hauze hona pasa, isa berbi positibo geratzeko, bestaldera pasaten baduzuek negatibo geratzen da, eta bardin, ez da gara zorik. Vale? Bat, gehi, isa berbi, ken bi isa, gehi, iru. Horren geratzen da, isa berbi, ken lau isa, gehi lau, berdin 0. Jarraitu horretik, astu ja gauza bat komentatzea. Zergatik mazari, enuntziatuan agertzen da, behar denean egiaztapena eginez. Ikusten dugunean errodun ekuazio bat ala, egiaztapena egin behar dela jakin behar dugu. Eta orduan, gogorarazteko amaieran egin behar dugula, markatxo bat ipiniko dugu. Nik ipintzen dutolako baina edozein marka, asunto da, gogoratzea. Ebazpena egin ondoren, urten diren soluzioak egiaztatu behar direla. Vale? Geratzen den bigarren ekuazioa ebazteko formula minus b plus minus erro b berbi amasei ken lau ac ken amasei zati bi. Hau da, bi plus minus 0 zati bi, soluzio bakarra bi. Egiaztapena. Errodun ekuazioetan gogoratu egiaztapena egiten dela ordeztuz. Hasierako ekuazioan balio hau. Eta konprobatuz, betetzen dela, Alde bateko berdin bat demoten duela. Beraz, bi ken erro, bi bider bi ken iru, berdin, zen bada? Bi ken, bi bider bi lau, lau ken iru bat, erro bat. Bi ken bat emoten dago. Beraz, betetzen da. Beraz, baliogarria. Soluzioa x berdin bi. Venga, gero arte.